Leon. Kanadara goaz bai, arratsaldeon guztioi, ze Kanadan aurtengo produktu arrakastatsuena aizue topatu dugu, Eta da, polizia, zaldian ibiltzen diren poliziaz jantzitako Barbia. Ikusten duzu, hau, Kanadan, nunbait zaldi gainean ibiltzen dira polizia batzuk, jantzi horiek erabiltzen dituzte, eta orain Barbiari jantzi dizkiote. Begira, Royal Gendarmerie of Canadako dendetan saltzen dute Barbie polizia hau, eta Bianca McGregor izeneko, denda horien jabeak esana da, hasiera batean proba gisa edo atera zituztela Barbie hauek horrela jantzita. Eta nonbait, ikaragarrizko arrakasta izan dute zaizue 28 ordutan saldu omen ziren Barbie guztiak. Eta proba gisa geratu dena, jakizue datorren gabonetarako, aurtengo gabonetarako eguberrietarako, aterako dituztela Barbie gehiago. Esan dugu 28 ordutan saldu zituzten poliziaz jantzitako Barbie guztiak. Eta honekin, ari honetatik segika, adibide gehiago ere ekarri ditugu, esate baterako estatu batuetan. Barbie eta Ken, bere nobioa edo laguna edo ez dakizea harreman duten bi hauek, baina hemen marinez jantzita agertzen zaizkigu, tira. Kanadan zaldian ibiltzen diren poliziak eta estatu batuetan berriz marinez jantzitako Barbia. Eta Europara etorrita erresuma batura joango bagina, hemen ja poliziak eta antzekoak alde batera utzi dituzte, eta tira, herrialdeko ordezkaririk garrantzitsuenak hartu dituzte. Hemen Ken eta Barbie, Kate Middleton eta William Princeaz jantzi zituzten ezkondu ziren garairako. Ez dakigu Pipa Middletoni ere beste panpinen bat egin zioten, ze ezkontzaren egun horretatik, famatu egintzen Kate Middletonen aizpa, eta ez dakigu, tira, Piparen panpinik ote dagoen. Eta hemen Barbiak daukan ahalmena jantziz eta pertsonaiaz aldatzeko ere ikaragarria da. Eta horrek ere beste ikerketa baterako aizue eramango liguke. Espainia aldera joan da, Espainian Barbia ez, Espainian Nancy daukate. Eta hemen legionarioz jantzitako bersio bat ere badagoela ikusi dugu, beraz, begira. Nonbait Barbiak eta panpinak poliziaz eta legionarioz eta militarrez jazteko joera honek funtzionatzen du.